Haupa, kaixo, ongi etorri nire kanalera, ongi etorri The Last Guardianera. Gaur kontan kapitulo berri bat dakarkizuet, boskarrena, usten dut. Eta justu aurreko kapituloan hemen utzi genuen, larri pasa genuen estatua horiekin. Eta usten dut, horrea gora igo behar detela, así que ja hasiko gea, eta bertzen guzti joan kapitulo hau. Esan diot gora juteko, agindu eman diot. Oso ondo, Riko. Zutani ondo emango gea, Venga. Oso ondo. A ber, hemen zer dakau. Hortik ez errazitxia do. Eta suposatzet ateiri... bida, hemen palanka bat dago. Vale. Bota ez konfunditu naiz, beti bezala. Vale. Trik hori ateirik itzen diot. Ei, ez. Arzo zer dauna hemendik. Ez dago ezer. Vale, eskairetatik jetxiko naiz. Vale, eta hor espilu bat dakau, ez dakit zertako dira. Triko! Bota joet? Bota ingoet. Gauza puskatza gustatu zait. Vale, ura zeon, horrazpin. Tamen. Vale, trikon gainean joa, Trikokin inbarko dut, pentsatzet. Bai ez, bidatzen nahi da gora. Aupa, hoi da. Beste saltotxo bat, Triko. Ez? Aurrea, Triko. Vale. Vale, aurrea, Triko. Eta guain. Vale, horrea gora. Uau. Oso ondo. Oso ondo. Hemen tximeleta daude, amigo. Aurrekon, enekilan nundikan etorri izan Triko, behar pasa dezake hori, baino buelta hau ez. Hone ezin du bueltatu. Eta nik gero inion ireki. Vale. Ez dakit, oain dela bi kapitulo gatu nintzen, Hau nundik agertua. Ni pasa dezaket hemendik. Baina behar oain ezin du bueltatu. Irikin beharko nioke.
Zaiz ausaitzen. Bazen pixkat ikustea, zer da hon hemen. Hendikan igo dezaketez. Igo naiteke. Ea nola jolastean. Bale, nik ustet triko honekin... Bale. Triko hartu dezakela hau. Trikon gainean edakun. Zintet, zituzten. Bera, jo. Kamara, tio, kamara. A ber, esaten bai hoteltzeko. Eldu dezake, trikok? Bai. Ni uste baietz, Kozka, a ver, igual beste botei bada. Zoi esertzako da. Lauke eman diot. Bai, hoi da heltzeko. Ez, hoi da jotzeko. Ez dare? Bueno, bai goingo naiz gora, eskezakit. Eta bain altzako esaten baiot? Geldik. Hor palanka bat ikusi egoran. Hoixe. Zertako dan. Ez dakit zen bardeten. Pentsatzen pixkat. Ez dakit.
Horrea igo, triko. Salto. También bere izatxetik. Ez? Oza. Jarri bestalda bida. Hoi da. Bale, guain bai ez? Saltatu da zara. Bai. Bale, hor zeu zardo, bale. Ate bado hor, o eskaira batzuk. Bale, salto... Horrea. Horrea. Zer, salto egin ba? Bale, horrate batzu daude. Hemen behitikan. Bale. Nik uste hau saia dakala. Triko koskin dezakela. Hemen palanka badago. Vale, guain hartu itetoi, seguro. No, seguro. Vale. Hartu baino lehen goiko ateak aber iriki ditzazketen. Gusta baietz. Vale, bi ateak irekita. Eta berroi hartu dezaketen, nik uste baietz, Eta beste katean zintzili jartzen dut, eta uste dut orduan, usteet, nago seguru. Bai, triko tira bingo dula, kate hortatik data irikiko zaitela. Non dago? Hemen. Bale, hau, bez? Triko erak hartzen du honek. Triko! Bale, Txintxo!
Hoi da. Bale. Botoi ez. Doain triko. Tira, horri. Hoi da. Tira. Ez, baina koska egin, triko. Ta tira. Beizke samonean igual. Hoi da. Darroain. Hotzar da. A ver. Vale, igual hori jarri dezaket. Atean... Joder, kamera... Zaizea! Mira, berriz kamera, tío. Es que perlatu ito kamera, joder. Hola, jarrikot. Venga. Nik uste eta aten azpin jarri behar detela. Justu hori egitzanen, jak, dutza. Vale, lortu dugu. Eta mendik, zen bai eta horrea bota. Bai ez, bai, fijo, hau inbar du. Guain zuzen gatokoa. Hoi da. Baina entreko berdezuna da brutza. Koska? Agindua gaina izan baten, Hori da. Tira, triko. Askatu indo. Kauen. Venga.
Da? Tira. Oain. Hoi da. Bida, premia dakazu triko. Triko. Torri, hortik pasatzea, ez? Usaitzen nahi da. Torri. Vale, guain esati dut horrean gura. Salto. Ondo, triko. Eta hemen izpilu gehiago daude, Bai izan dira. Zozen barko torra. Ikaratu eta triko izpiluekin. Ati eta lakuiru. Aia meedem ahino kuizi. Ite oik, araki inarozi. Otriko no ie keza. Jetxingo naiz, da berkendu ditzazketen izpiluak. Tola triko paseiten da. Zindeta, triko ipuskatzeko esan. Ez du nahi. Nuna ez da bezarraz. Bai. Bale. Puskatin goitut. Botako izkiot kasko hauek. Eta izpilua puskatu goitut. Hoi deketa. Joder. Zindar gutxi. Bale, ben bai ez. Triko. Venga, segi. Salto. Ondo. Venga, guazen. Nola molatzea un trikon gainen jutea.
Vale, hor ispilua dakar. Hemen... Ez dirudi... Asko bialdea jun bar detenik. Ez, hemen jetxingo naiz. Vale. Vale, hemendikan ez da puskatuko. Dago zehatuta. Ups. La cagué. Honek mekanismoa du, baina ez dut ulertzen noen goz. Vale. Vale, bota itet. Ondo. Hili naiz. Vale. Korri marko eta ez, o nola hijo hau? Venga, korri. Vale, hoen triko honeak hartzen bat. Txibera. Zendu? Ezin nahi zigo, Ke ba? Oso kagatua, ez? Bestela, jartzen baiot bestaldea bida, eta isatxetik igotzen banaiz. Zagit. Ba, chaval. Vale, bain, bai, salto itet. Ba ez... Nolako ez ozitzen behar du,
Berriz bialduko jo. Eske, pixkat prezipitatu naiz. Dorre pila hau da, negarra ez da. Saltatzen bat hartukoet? Ondo, ole. Trijo, ondo. Ua, ze ona. Ze ona. Vale, alde horta pasa behar deto hain. Hau muitzea. Eta gero horrea. Baina hortako... Noa zuaz, tio. Hortako... Hoi bota behar dut, bestela trigoak ezin du pasa. Vale, saltatu ingot, Ez iten du! Isatxa! Mortala, tío, mortala. Ze ona. Trigo, corri. Venga, ánimo. Sukaltzu. Venga. Venga, ánimo. Bere gainetik handuko naiz, a ber, hola arrexoetan. Ez dakitzen baten. Vale. Guazen, Triko. Ez zure gainen igotzen. Ona! Oso ona, tío, oso ona. Bueno, eta ni uste momentu aukia dela kapitola guzteko, bastante politxa izan da. Ni uste gehien gustatu zaiten momentua engoz jokuana.
genitun gauzak espero, mortala izan da Trigok heldu ditenen da bigarren aldiz ez ditenen heldu eta baten isatxa eta hoi. Vale, hemen gauza asko daude. Eta ja bat ozti, kabroiak. Vale, ezin dute igo. No, Trigok ezin du pasa, ispillo dalako. Iruditzen bat zaizu hemen utziko deu. Betikoa, gustatu bat zaizu eman like, suskribitu kanalea. Eta hoxe, beste baten ikustega, venga, gero arte, aio!